coqueta, kiri coqueta, kiri coqueta, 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 kiri coqueta, kiri coqueta, kiri coqueta, coqueta, coqueta. Sagarraz, sagardoaren kulturaz, sagar baritate desberdinez, sagardoa egiteko antzinako prozesuez, sagardoaren historiaz, gaur egungo ohiturez edo sagarrarekin lotutako festez, sagarraren osagarri sendagarrien edo bestelakoen gainean jakiteko bada Gipuzkoan toki bat. Non? Astigarragan, sagardoaren herria deitu diezaiokegun horretan, eta non basagardo etxean, duela 6 urte, sagardoaren partzuergoak sortutako sagardoaren museoan. Museoak aurten iraian iten ditu 6 urte, irekizala, eta sortu zen pixka bat sagardun partzuergoaren iniziatibatako bat bezala. Orduan, sagardun sortu zanean, bere helburutako bat, sagardoaren sustapen hortan, proiektutako bat zan, sagardoaren museo bat edo irekitzea, eta duela 6 urte, zabaldu zen sagardo etxea, sagardoaren museoa hemen Astigarragan. Hala, sagardotegien eta sagar etxearen arteko lotura agerikoa da. Sagardun dago osatuta sagardogile, talde kultural eta Astigarragako udalaren bitartez. Eta da proiektu ireki bat, edo zein sagardogileek parte hartu dezake bertan, eta lotura azkenean da partzuergokide diren sagardotegi guztitan aurkitu daiteke museoko informazioa, eta sagardotegi batera doan bisitariak beti izango du sagardotxeako informazioa eskuragarri edo, ez? Astigarraga eta Hernani inguru alde hau pixka bat bertan mantendu dira sagardotegi asko, ez? Astigarragan denera 19 sagardotegi dauzkagu, eta pixka bat museoen helburua da sagardotegi horietara dijoan jende horri azaltzea eta esplikatzea gure kulturakin lotuta dauden zenbait gauza bidean galez daitezen, ez? Orduan pixkat museoaren helburua hori izan zen, eta horregatik kokatu zen hemen Astigarragan, eta jende asko uztartzen du sagardotegiko bisita bat museoko bisitarekin baita ere. Museoa 3 eremu edo zati garbitan banatzen da. Batetik interpretazio zentroa edo museoa deritzona daukagu. Bestetik sagastia. Eta azkenik denda edo dastalekoa deiturikoa. Museoan zer jasotzen den ikusiko dugu lehenik. Hemen iten deguna da pixka bat esplikatu sagarraren eta sagardoaren historia nondik datorren, eta bisitariek daukate aukera ikusteko sagardoaren elaborazio prozesu guztia, ikusentzunezko ezberdina dauzkagu, eta bertan ikusten da nola sagarra biltzen da, nola txikitzen da, prentxatu, eta gero hartzidura prozesuaren bidez kupeletan sartuta, nola muzti hori sagardo bilakatzen da. Prozesu tradizionala erakusten dute, gaur egun bestelako modu mekanikoagoak erabiltzen dira sagardoa egiteko, baina antzina gure arbasoek oso modu tradizionalean egiten zuten sagardoa. Pixka bat helburua da jendeari azaltzea edo sagardoa edari aintzindari bat dela, ez? Euskal Herriak dakan ondaretako bat izango da euskera, sagarra, eta sagarrakin lotuta sagardoaren elaborazioa edo, ez? Orduan, pixka bat hori aditzera emateko edo jendeari azaltzen diogu badaudela idatzi batzuk, dokumentu batzuk azaltzen digutenak nondikan etorri daiteken sagardoa, egia da, zehaz mehatz ez dakigula, baina helburua azkenean da jakinaraztea, sagardoa gure kulturako parte dan edari bat dela, ez? Ez dela gaur egungo edari bat. Izan ere, teoria asko daude. Biblian esaterako aipatzen da sekar hitza. Mahatxetik ateratzen ez diren ardo guztiak izendatzen ditu sekar hitz horrek. Teoria baten arabera erromatarrak izan ziren sagardoa ekarri zutenak. 10. mendetik aurrerako idatzietan aipatzen da lehenengoz sagarra Euskal Herrian, baina badira zantzuak erromatarrak iritsi aurretik ere Euskal Herrian sagardoa kontsumitzen zela adierazten dutenak. Erakusketan zehar ikus daitezke baita ere sagarraren osagai sendagarriak. Edonola itsasoan antzinako marinel eta arrantzalek ere sagardoa edaten zuten eskorbutoaren kontrako sendagai gisa esaterako. Dolare baserri baten maketa kuriosua ere ikusgai dago bertan. Akagu maketa hori hemen jarrita, izan ere duela gutxi arte, hemen Astigarragan zutik mantendu da Erditegi Etxeberri izeneko baserri bat, eta baserri honek zeukan barruan dolare bat animalindarrakin edo funtzionatzen zuna, 3 solairutan egituratua zeon, eta hemen daukagu maketa bat jarrita, eta gure asmoa da maketa hau orain
desmontatuta daukagu, hemen bertan Sagastiaren ondoan ingo dugu eraikin berri bat, eta bertan jartzea errealitatean funtzionatzezun bezala, ez? Bisitariek hori ere ikusi ahal izateko. Sagastia da museoko zati oso garrantzitsu bat. Museoko zati garrantzitsutako bat edo bada Sagastia, orain gauden espazio hau, eta pixkat espazio edo gune honen helburua da bisitariei azaltzea sagarrai behai dagozkion gauzak, ez? Oso modu pedagogiko baten, aisialdiko gauzakin, eta pixkat helburua da sagarraren ezaugarrietan edo sakontzea. Orduan horretarako dauzkagu sagardoa egiteko erabiltzen dian hainbat variedade ezberdin, baino gehiago dauzkagu, eta pixka bat jendeari azaltzen dizkigu, ze variedade dauzkagun, eta zen motatako varidadeak erabiltzen dira gero sagardoa egiteko, eta ze proportziotan edo nahasten ditugun sagar mota hauek edo. Gune ireki bat izan da, ematen digu aukera garaiai behai dagokion, urte sasoiai dagozkion, aktibidade ezberdinak edo egiteko. Orduan, hemen bisitariak daukate aukera, behaiek kiskiakin sagarrak bildu, eta gero pisoiekin edo txikitzen ditugu prentxan sagarrak, eta pixka bat helburua da jendeari erakustea garai batean baserritarrek edo nola egiten zuten sagardoa, ez? Gaur egun dena makina bidez egiten da, baina pixka bat berreskuratu nahi izan da garai bateko ezagutza hori edo zabaltzea beraiei. Ikusi dezakezuen bezala, oain udazkenan atarian gaude, eta iraileko aste hauetan zehar, hasiko gea prozesu guztiakin, ez? Sagarrak bildu eta sagarrak txikitzen. Orduan, sagarrondoekin gertatzen zaiguna da urtebetean uzta ona ematen dutela, eta hurrengo urtean pixkat zuaitzak edo deskantsatu egiten du, eta uzta txarragoa edo izaten dugu, baina aurten badirudi sagar dexente daukagula, eta orain ari ge azkeneko azterketak eta egiten, baina badirudi uzta nahiko ona izango dugula urten ere bai, klimak eta hortan lagundu dulako azkenean, ez? Sagastian ikusleak parte hartzeko aukera izango du, sagarrak bildu eta txikitzekoa besteak beste. Pixka bat egiten dugu, sarrera bat, azaltzen dugu ze variedade dauzkagun, jendeari pixka txertaketak eta nola egiten ditugun azaltzen diogu, varietate ezberdinak lortu ahal izateko, eta gero ja sagarrak edo biltzen dituzte. Gero ja, dakagun sagarren variedadeen panelean, hor azaltzen dugu ze variedade dauzkagun, eta ze variedade erabiltzen dian sagardoa egiteko, eta ze kantitate nahastu behar ditugun mota bakoitzetik, ez? Sagardo on bat edo lortzeko, eta bukatzeko bildu dituzten sagarroiek hemen tolarean botatzen ditugu aska honetan, eta pisoiakin juten geha sagar guztia txikitzen, eta sagarra txikituta gero azaltzen diegu gero nola prentsatzen zuten muzti hori lortzeko, ez? Eta pixka lotzen dugu hau gaur egun denok ezagutzen dugun txalapartaren jatorriarekin, azkenean txalapartaren jatorria sagarra txikitzeko lanetatik dator, orduan jendeari pixka bat azaltzen diogu nola egiten zuten, eta azkenean txalapartaren jatorria esplikatzen diogu. Gainera, 16. mendeko dolare zarra hau ikusi eta beronen funtzionamendua ikusteko aukerera izango du bisitariak. Azkenik eta bisitarekin amaitzeko, dastaketa gunea edo denda deritzona daude ikuslearen eskura. Hemen gaude ja hirugarrengo gunean, edo dastaketa gunea edo deitzen dioguna, eta hemen egiten duguna da, sagardoakin, ardoakin edo kabarekin edo egin daiteken bezala, dastaketa bat, ez? Egiten dugu sagardoa usaitu, abertze usai nabaritu daitezken, gero kolorea konparatzen ditugu, eta azkenik egiten dugu dastatu. Eta hortarako badazkagu bi sagardo ezberdin, hilabetero aldatzen juten geanak, hemen gurekin kolaboratzen duten sagardogileen sagardoak izate ditugu dastatzeko, eta baita ere dastaketakin hasi aurretik egiten duguna azaldu, txotx hitza nondikan datorren edo jatorri hori nondikan datorren, ez?
Gaur egun kupelek denok dakigun bezala dauzkatuelako grifoak edo iturriak edo irekitzen ditugu, hartzen dugu sagarda izan dugu, baina leheno garai batean hau ez zeukaten, hau etzan existitzen. Orduan, kupelekan zuloa egiten zuten, eta gero zulo hori izteko txotxa edo ziria sartzen zuten. Orduan, hori erabiltzetik dator txotxitza, dela kupeletik edaten dugunean sagardoa. Orduan, ematen ditugu aholku batzu, sagardotegian gaudenean, nola hartu behar dan sagardoa, hau da, sagardoa beti inberda hautsi, edalontziaren kontra, distantzia batera jarri behar dugu, hileran bata bestean atzetikan, eta hartu behar da sagardo pixka bat, tragoz edo edateko kapaztageana. Azkenean, guk esaten dugu gutxi eta maiz, hartu behar da pixka bat, dena aldi berean edateko, eta sagardotegi batean gaudenean, kupel ezberdinak dastatzen juten geha, eta gero gehien gustatzen zaiguna edo bertatikan edo edateko. Eta baina behin sagardo hauek dastatuta gero, ematen dugu dastatzeko baita ere muztioa, eta likorea dastatzeko. Orduan, pixkat bistari daukate aukera sagarretik datozen 3 produktu oso ezberdinak dastatzeko, azkenean pixka bat hori ere azaldu nahi diegu eraiei.